da txirikiletan da ibiltzen ginen. Zuek ez dakazu txirikiletan, ez da? Txirikile eta palua. Bai, txirikile. Zer da txeran txirikiletan? Palo handi bat. Da txirikilea zen, palo txiki bat, baina punta bisak zorroztuta. Txirikiletan, zate zen. Ba, txikila, etxezan olako egur moz bat, puntak apuskat arregla dute. Zegin da, mazeti ezateakon, besti emakile bat, areaz jo, eta saltoran ja areaz joten. Txikilean ezateakon hori. Txikili izan lau luzea bateko. Da mazeti eba... Mazeti ero galdeona, zate honetan. Bueno, Kalderon, jo bertan egon. Masi ereketan gutzen egur bat, ba, izate zen, 2 zentimetro gutxien ezeko hauen, segun. Etxetik egin jekarri egin gaben. Eta gero txirikila ziren, lako egur batzuk, punta bisek zorroztute, egin ziren gainera. Txirikilia hau egurra, errodundua, betek errodundu zen da, honek puntatxo gaztauta. Palo handiak jote zen duen puntan, da salto itxeban txirikiliak. Salto itxeban, da gero, jote zen duen paluak egin. Baina gero, txirikili ipini, sortxo baten gaini nola, da mazeti egin jo, ba, haidi mota bar, no? Ez da itzen ezelaik egon baina. Hemen puntia, jo, done gora igoten dau, dorduen, rast, bestiek egemun. Arekin Kalderon eta jota bertan egon eta botatzen zen da. Arekin bota aldanik urrinen. Olakos makila bat eta gero beste sortxiki bat, 2 punta zorroztuta, aurra bota, da gero hau jo eta zemait eta urrutio botatzen zen duen, geho makilegen neurtzen zindun, da emiste puntu. Ba, duen, horren arabera, gero puntu izate ziren, ez? Puntu bat, bi, kontetan bat esan puntuek. Da, zeinek urriñe botatzen ban, ba... Ari gira hazi. Egunero, egizan, bakotxak talie elegi dut jeuen. Aukeratu jeuen, eusenen artien, talie. Baina talien, txandik zeinek lehengo aukeratu erabakiteko, egizan, txirikila bat lurrien ifini, beste batola kurtzaute, gainien, eta gero itxezan arraia bat, igual 2 metroa, 3 metroa, arraia bat, lurrien. Da, mazia ze txirikile puntan jo, da, bueltaka botara, eta txirikile urbilin izte egunak, aztezan aukeratzen.